Vale, honekin amaitzen da ziklokrosa. Vale. Vale. Urrengoa. Bueno, Almeriako klasikoa, 2023 urtea. 94. postuan, geratzen zara. Eta irabazlea... ez dala gutxi Almeriako klasikoa bukatzea. Galdera da, alde batetik, bi kanadiar daude podiumean. Lehenengoa da Emilie Fortin. Ezaguna, baina... Hortik, gutxien, ez ezagutzen... Eta, ze txirrindularitaz hitz egingo dugun sakon, da Alison Jackson. Alison Jackson. Rube, ez? Bai. Alison Jackson eta Rube, nik uste... Bai. Lotuta da. Lotuta dela, ze... Egin Hortara noa, baina... bueltan ere etapa bat. Bai. Zeuna naze. Eta nahi duana galdetu da gehien bat, Almeriako klasika. Gogoratzen naiz bidai oso luze bat izan zela. Araño jotea, hori, 10 ordu edo. Gaina furgonetakin kargatuta eta... Ni askotan bentsatu izan dut, kanarietakoak direnak eta pobrez, astebururo naino etortzea eta meruelon nengoenean, esaten nuen, no, pobres de nosotras. Beraiek azkenan hartzen dutelako hegaldia eta joaten zara hartzera eta badaute kotxean ordu bat edo. Eta izan zen bidai oso luze bat. Baina, bueno, eta gero karrera, hori izan zen lehen karrera profesionalekin, eta borte horretan. Eta, bueno, hasieran, nahiko lasaia zirubien dana, hasta que llegan los petardos. Bai. Eta, bueno, lehen esan dizu, eta azkenean denboraldi horretako hasiera oso gogorra izan zen, eta orduan saiatzen nahi. Ez naiz gauza askotaz gogoratzen, tengo un poco de morron. Txarraz gutxa gogoratzen zara, eta una, ni ere gauza honetaz, errezago gogoratzen da bat. Bai. Vale, bueno, ja oain bai, zentratzen gira... Eta Movistarrekoa da, Olivia. Galdera batzuk, lasterketan esfortzua zuen, baina paisajeak eta... Piskat, atzean... Gertatzen zaidala pasatzen izela leku batetik, eta gogoratzen izela, ja. Eta lekoek ginenean kadeteak eta juniorrak, zaten ziaten, ¿cómo te acuerdas si hace un año que no pasamos por ahí? Behin pasatan ni ja geratzen naiz karrerarekin. Errepideakin gutxi gora bera, eta... Horretarako nahiko ona naiz. Almeria ez da oso... Horre invernaderoak, eta... Bai, invernadero asko, bai. Gogoratzen naiz Almeria, bai, karrera honetan izan zen. Segurtasuna iruditu zitzedala, UCI proba bat izateko nahiko txarra eta bai, edo hemen sorte askoz gehiago dugula, azkenean gogoratzen ez geratu nintzela bakarrik, eta ni bakarrik motorri gabe kruzeak ezeuden kubrituta eta egia esan harrituta, bai. Neri behin bakarrik gertatu zaite. Bidez edo konfunditu. Bueno, heldu nintzen herri batera eta zegoen kolapsatuta, azkenean zorionez bazegoen guardia zibila pizkat ordena jartzeko, hori kotxeak hasi zirelako ateratzen behin pelotoia pasata, eta herrira heltzean gelditu zietelako, baina beste aldetik ere bazeto zen kotxea, kristo total. Vale, Almerian, da ja baina guazen kanadiar lurraldetara, hain zuten ere, hori, Alison Jackson. Showman. Dantza... Showwoman. Kasunetan. Showwoman. Covid garaian hasi zen pixkat showa ematen, eta hori, ja TikToker ofizialtzat bada. Gameat berak dio, barre eragitea gustoko duela. Eta horregatik hasi zela, hor ikusten dugun bezala argazkian. Nik ikusi nuen Rubera hasi zuen. Hoi da. Bai, bigarren Katia Ragusa geratu zen. Hoi da, iesaldi batean. Eta hirugarrena ez zitur irtetzen, baina nahiko bigarrena ez akordatzen. Hor ikusten dena, harria jasotzen, harria besarkatzen, eta hain zuzen ere, da emakume bat, baserritik atera dena, baserrian bizi dena, hain zuzen ere, eta txikitan, hori, beste kirol desente egiten zituena,
eta baita baserriko lanak, eta bai, horrekin ja egin zuen jauzia txirrindularitza profesionalera, ibili da, eta gero ikusten dena. Gustoko du dantza, gustoko du jendeari parrera egitea, eta ja hain da larria esango dugu bere dantza eta joera hori, nun marka ja berak egitzen dituen Kalen zapatea enpresak, egin ziola April Fools bezala, hori kala gehiagi gastatzen zituela dantza egiteko, eta horren bestez eten egiten zuela kontratua. Ze bere zaletasun bezala da lagunekin afariak egitea, bertan ere dantza egiteko aukera duelako, edo bestela bikeparking deitzen den hori. Egin da zaude? Bai, pasan urtean, maiatzean, justu duela urte bete izan zen 3 egun hartu nituen, esan nien gurasoei, noa 3 egun hemendik ingurutik, bizikletan, ni bakarrik, motxilekin, eta egin nuen Amurrio Bermeo Getaria, eta Getariatik bueltatu nintzen Mundakara, eta etorri zen gurasoak bilatzera. Kostaldetik oso ondo nengoen pasatzen, eta printzipioz ideia zen sartzea, leitzara joan nahi nintzen, eta gero bueltatu itzera, baina, kostaldetik guzturago nintzen, eta esan nuen, bueltatzera, eta gurasoak etortzea. Baizala, Euskal Herriko, Estatu Espainiarren dauden laurrulak ikutzea. Así que, bueno. Ondo pasan nuen, esan nuen, ez dute soluzio egin nahi hau, azkenean gogoekin geratzeko eta errepikatzeko. Azken aipatu genuen, Nafarrotik edo iparraldean dituzula. Bai. Eta gehimat, Santiago bidea. Ni gogo esko daukate egiteko montañas vacías dela Albarracín, la Sierra Albarracín eta Teruel aldetik, gravelekoarekin, gravel edo mountain bikearekin, badaudela refugioak eta geratzeko, eta ez dago hainbeste jende leku horretan, eta gustatuko litzaidake azkenean Santiagoko bidea eta jende asko dagoelako, edo Transpirenaika oso gogorra iruditzen zaidalako ere, eta horrelako bakarrik. Norbait bat dator, hobeto. Baina pestosear, no. Da disfrutatzeko eta ondo pasatzeko. Hori argi daukat. Eta kilometroa egiteko. Eta zure gure zauten zuteko, baina horretatik ikusi dut, bazaudela zeu ere gaur egun positibo, ze azkenean mezu garrantzitsuena neska honekin, da 35 urterekin irazizuela, hau da, inoiz ez da berandu, Paris Roubaix bat irabazteko, 35 urterekin irazizuelako, eta bere filosofiak garbi diolako, bihotz zoriontsu bat, hanka honen seinale. Hanka honak izateko, bihotza ere edo burua zoriontsu izatea garrantzitsua dela.